Elena, barkatu, nire itxura. Elenak irribarre zabala eskaini zion. Posten naiz zure etxea ezagutu dudalako, ondo erkutu zaitu dalako. Badakizu? Uste dut oso gutxi ezagutzen dugula elkar. Batak bestearekin hainbeste ordu pasatu arren. Bai, zezelka mutilak, ahotsa lodi. Ezer hartu nahi duzu? Oraingoz ez, eskerrik asko. Ondo nago horrela. Esaidazu Juanjo, bakarrik bizi zara? Bai. Eta Juan Jose oepean zeukan lagunaz gogoratu zen. Ni ere bai, rollo bat ezta, batzuetan oso ondo zaude, bestetan ez dakit zer baino bakartiago. Elena oheko sofan eseri zen eroso. Batzuetan pentsatu izan dut noizbait atera gaitezkeela elkarrekin. Antz pizka bat dugula ez, zer iruditzen zaizu? Juan Josek ustekabeko egoera hartan harrapatu jarraitzen zuen, sinetxe izinik. Amets bat ote zen, sorginkeria bat, kimera bat. Aizu, enbarazu egiten badizut, alde egingo dut, Elenaren ahotsa berriro. Juan Josek bizitzara esnatzen ari zelarik, zorabio halako bat sentitu zuen. Krokodiloak ez zuen jan, eta hori ez ezik, bere ametsako neska han zeukan, etxean. Aurrean, berari itxi egiten, elkarrekin aterako ote ziren galdezka. Elena, eten zion oso serio. Zerbait aitortu behar dizut. Gauzak ez dira zuk uste bezain errazak. Lehenengo eguneko lagun ura neun itzen. Krokodilo bat daukat, oepean, aspalditik bizi naiz berarekin. Zuk jakitea nahi dut.